Gaurko menuaren platerak irakurriko dizkizuet. Banoa. Eta erakundea eta naziak Hernanin. Drogak eta iesa gaixotasuna. Hilder sendatuko duen sendagilea Sugarra Murdin. Eta bukatzeko Pantera Arrosa opiltxoen mendekotasuna duen kartzeletako funtzionario bat. Ez dira menuaren platerak, liburu baten osagaiak dira bai. Eta gaur izango dugu egilea bertan. Zer, interesgarria ez da? Adi eta ez galdu. El silencio de tu muerte. Ederra liburua. Josu, ongi etorri, zer moduz? Ondo, oso ondo. Hemen danetik antomate du, Gerrako umiak, Hilder, drogak, zenba gauza topatuko ditugu hemen bertan. Gauza asko, kazetaritza, mitologia, eta naziak, pixka denetarik, eta Hernani, gehien bat Hernani. Eta hemen bertan, Josu, irudimen asko dago, baina realitatean oinarritu ere bai, ez da? Hori da, bai. Hasieran eraitoraren benetazko historioa da, eta hortik arrasten da dena, eta gero ja dena fikzioa bilakatzen da, baina hasiera eraitoran benetako historioa. Eta zure lehendabiziko liburua, ez da? Bai. Potente hasiaiz, ez da? Saiatu naiz, bai. Behar nurola ideia potente bat, eta aurkitu nunean esan nun, guazen hau idaztea, eta... Ona, eta badaki basabitzala ja bigarrengo batekin, ez da? Ideia daude, bai. Seguro ja erdi idatzita dakazula eta kaleratu gabe baindikan, eo nola da joa? Bueno, egia esan 3 urte izan dira idazten hau, eta denbora asko izan da. Orduan, patxada zartuko eta bigarrena, lasai, oso ondo dijoa eta oso pozien hago, así que pixkanaka. Ona, bueno, 3 urte liburu idazten, zoze sukaldatzen ibiliko izan, ez da? Gutxi. Janen ibiara, gutxi? Gutxi. Bueno, guantxe ikusiko dugu, zemu zibiltza izen, izokina ingo dugu, ikusiko zue naliño ehar batekin, oinarri ehar batekin, eta aldi berian, liburuak inibiliko geha, gora eta bera. Bueno, lagunak eta Josu, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noebiliko gehan, iteko garaian, izokin marinatu hau, gio entxalada bat piper eta albergina eta ospinetako ehar batekin. Ingo deuna da, izokina garbitu eta ontzen jarriko deu, baratzuri, limoi, jengibre eta sojakin. Behin, ja, marinatuta da honian, markatuko deu plantxan eta jarriko deu plater gainean, baino piper eta albergina herriakin. Hauek laben errekoitugu, behin labian erreta gero atea, azalak kendu, mamila jarriko dugu oinarri bezala, gainen feta pixkat, oliba batzuk, jarriko dugu gero ja perejitutako izokina, eta bukatzeko ospinetako bat botako dugu gainetikan. Ospinetako aiteko, alkaparra dazkau, tomate lehorrak, oreganua, siapia, hemen dakau ospina, modena, batzu ja, eta albaka pixkat, olio pixkat gehituko jo, eta plateran gainetik botako dugu. Ados? Eharra. Bueno, eta ni hasiko naiz behitu izokina garbitu eta ontzen jarriko dut. Beste alde, ingo duen, behitu, ontzen jartzeko, berko, eta mendikan, baratzuri ale pare bat txikituta. Eta bueno, hori iten desunean gero emango izut. Baitare jengibria, eta hola ni arraia garbitzen juten eta bilen artean hori ontzen jartzen duen, bale? Aldi berian ingo etena da, ja, martxan jartzeko, hemen jarriko dugu piperra eta alberginia, olio tanto bat eta gatza pixkatekin, eta hori laberatuko dugu. Behin erreta daunean gero zurituko dugu. Bale? Bueno, adarragako opila, ez deula ipatu, garrantzitsua da zure... Oso. Bai, ez da? Bai. Egia esan, Hernanin, adarragako hojaldria oso famatua da. Gizona, famatua ez, oso ona gaina, Oso ona. Hola, zateko kremo mantekila horrekin hor gainetik handa bestia eta... Izugarri ona. Nik ustez Gipuzkoarrik ez da hola, janestu nikan eta hori, ez da? Seguru. Eta nahi txikitan, nire zorionetan, eta beti hoi zeon. Eta orduan, esan nun, liburua Hernanin izan da, ingo diogun homenaje txiki bat,
Eta gero eraman nien liburua, eta noiz behin kamati jaten hola tartan bat. Vale. Eta iritsi zait tarta. Oindik ez, baina iritsikoa. Liburuak injunbiarko aizarea, ez da? Sinatu behaintzako, eta... Bueno, hemendikan, bezarka da gozolile guztioi, eta nola ez, adarrakako kuei. Zenbat pastela saldu duen horiek, jarraitu saltzen, eta goxuak iten. Bueno, gurean jarraituko deu. Hemen, ateako de boltsua, ontzen jarriko deuna. Bueno, a ver, nola, jaiz batzu joi txikiten, Zalde sekula maratu liburu bat iriki, ose. A ver, beitu, saltzen dek bihatzak, txortenak entziok lehen da bizi, Bai. Vale. Lase, lenguan, enea torri guan, beste baten berdin jintzitxan. Ateatzen deu, aurrengo azalak entzizki jau, eta gero ja aliak ateatzituko, vale? Bat, bi, eta bi horiek txikituko ditugu, vale? Ikasita. Beitu, iten deuna da, lehen da bizi bat, haure sekula esalde zuzuritu. Bai. Hone ja, ipurdi aldiak entze jau, Bai. golpe bat emate jau, eta asalak endu, eta gero lauki txikitanin, vale? Osondo, earki. Venga, zure kontu hori. Vale. Bueno, opila garrantzitsua da, baino hor oinarria zure aitonana esan dezu, ezta? Zure aitonan historiatan oinarrituta da, ezta? Hori da, bai. Nola izan da hori? Zure aitonak kontatzen izkizun kontakizun hauek, goendik jarraitzizu kontatzen edo... Aldunian. Aitona dazka bain 95 urte. Ai, ama. Bai. Nola izan da? Felipe. Bezarka da hondi bat. Bai. Ze ona. Telebista ikusten ongo da. Eta bea Frantziara juntzan, eta umezurt gelditu zan, gerra hostian. Vale. 14 urtekin. Eta bueltatu zan, eta lana behar zun. Ze ernarin ez hon ez errez. Dena txikituta zeon, gerra hostian. Eta orduan behar hasi zan tornero bezala, eta kasualidadez bere nagusia alemana zan. Vale. Eta txalde batian esan zion, Felipe, jun zaitez, Hernaniko tren geltokira, eta bueno, hor pertsona bat izango zuzain, eta tipo izan nazi bat. Bigarren mundu gerra bukatzen zeon, eta nire itona juntzan 14 urtekin, Hernaniko tren geltokira, eta batean ikusizun, txaketa luzeko gizon bat, eta nazi bat zan. Eta liburua horazten da. Eta hori da benetako historia. Zego gorra, guan ikusten deuna zenbat gerra daun munduan, alde batetik bestea dana zuntxituta, eta hori hemen pasa izan deu, Bai. Pasa izan deu, guk ez deu bizi izan, behitu, laro eta nire amunak bizi izan zu, baina nire amunak guain ez da hemen, baina, zek garaiko gorra, ze gauza, eta guandikan jendia horren alde hotiare, ez dakit, nola dan, Desde luego, bai. Ai, ama. Bai. Bueno, eta zure aitona, alpetan zenbat denbora egon zan? 3 urte. 3 urte egon zan. Bai, 36-tik, 39 arte. 36-tik, 39 arte, bale? Bai, eta oso ondo gontzian. Ze area jutzian, eta hemen ez egon ez errez, eta bere amak lan aurkitu zuen. Bai. Eta, azkenean, tratu hona izan zuten. Gau bultatzian bere ama hil zan, baina Frantzian egia zan, bai, migranteak zian, gerrako migranteak, eta baitu tratu hona jasan zuten. Vale, eta gero etorri zan, esan zizun Hernanin finkatu zala, ez da? Bai. Eta zertan intzun lana Hernanin? Tornero, bai. Vale. Bai, hori da, hasi zan, hasieran bizkat ikasten, tornero lanak eta hori, eta juntzan bizkanaka garatzen, eta gero tornero oso on batian bilakatu zan, baina bere nagusia alemana zan, eta kasualidadez nazi bat zan. Jope. Eta hori hasiera bada, eta gero nola jarraitzen du historiak? Zer topatuko dugu gehiago liburuan? Bai, oita gero, nire itonak nazi horri hartzeio, Hernaniko tren geltokian, eta gero, juten da etxe batera, hola etxe handi batea, eta hor, egongo da nazia eta Eusko Jaurlaritzako politikari bat. Eta bien artean izango dute hor konbertsazio bat, eta gero ja liburuaren bigarren zatia, da Feliperen semia. Bai. 1980 hamarkadan, kazetaria da, eta beraitak kontu hori kontatuko jo, esango jo, beha 14 urtekin juntzala nazi baten bila eta bere seme Aritz du izena, beak hasiko du investigazio bat, jakiteko, etaren genesian, naziek izan zuten, nola baiteko hartu emana. Ope. Eta, hemendikan hori, noiz astea fikzioa, noiz da realitatea, o danan hastu dezu, o... Bai, gehien bat, benetazkoa da nire itorana. Vale. Nire itorana hori da benetazko historia. Eta gero azkenean, ni kazetaria naizenez ere, behar nuen hor kazetari bat, investigazio bat, eta horia, ez da benetazkoa, baina, bueno, nahi asko guztaz zaila, 80 hamarkada, rock radikal basko, eta radiertako musika. Aitonak, irakurri du liburua? Saiatu da. Seguro, bai. Eta, ze salta izu? Baintzako kriston emozioa. Bai, Bai.
eta gaina, oain pixkanaka burua galdu du, baina irakurtzen duenean, ui, Oi, ni naiz, oroitzapenak etortzen Felipe, nola? zaizkio. Bai. Esan dit, nola idatzi dezu hau, eta berriro aste zai kontatzen, gara jarteko gauzak, eta netzako ja, liburu hau idazteak ja, balio izan du, hortako, nire hito nahi, Opari bat iteko, eta ja hortik aurrera gertatzen dena ja, ez da horren garrantzitsua. Ze ona, baina badaki, opari horrez gain, arrakasta ukidula, jendek guzti irakurri dula, eta ze jaso dezu jendeak irakurri dunak bueltan, ze feedback jaso dezu. Oso ona, egia esan oso ona, bai. Vale. Nahiko beldurra nekan, Itxon pixkat, baitu, Pixka, guain hau gehiago txikitzeko, jarriko zu hemen, labana hundillakin guain, traka, area, eta honea, eta honea, vuelta eta vuelta ingo jo, bale? Oso ondo. Pixka gehiago txikitzeko. Orduan jendeak Oso ondo, ni hasi nintzen azokan, Durangoko azokan, hori Bomborenako postuan utzi ziaten postu txiki bat, eta ni pentsatzen dut, bueno, igual, liburun bat salduko, Tasko saldu zian. Ondo saldu zian. Oso ondo saldu zian. Eta baina lehenengo edizioa bukatu nun, eta bigarrena bukatzen nabil. Ze ona, Así que egia esan bai jendeai gustatu zaio, eta oso pozik. Aberola jarraitzen, eta... Bueno, eta gero gainea, indezu autoedizioa, ez da? Bai, hori da. Lan galanta, ez da? Bai, egia esan bai. Ni egia esan musika mundutik anabil, eta musikan ere horrela zibiligea beti. Gukin ditugu gauz guztik, bai grabaketa eta dena. Egia esan lan asko da, baina lagunekin elkartu naiz. Hori izan dia Beñat Rodríguez, dela Allright Estudioko diseinatzailea, eta beak indua azala. Eta esatezian, nik beti ditut diskoen azalak, baina liburu baten azala inoiz ez. Eta tipoi pasan nion ideia eta esan zidan, guazen aurrea, tipa oso pozik, eta hori lagunekin elkartu naiz, eta egia esan horrela bidea errexago itea. Eta gero, nola indituzu hor adibidez? Ez dakit kapitulotan, o salto, que bueno, nik irakurriete, baina da, behi, gauzak ateatzearen. Azkenien, zure aitonan historia goen dela urte asko azten da, ez da? Bai. Eta gero hor, badatoz, esan deun bezala, gerra osteko umek, gero Hilder, gero dator eta, hor dago gauza asko. Nola kudeatu hori dena? Hori liburu idazteko garaien, huelta asko eman behar izan dituzu aurrea, atzea, tatxatu berri jarri bestez, nola moldatu zea hori da nahiteko garaian? Bai, huelta asko. Huelta asko, bai. Eta noiz esaten dezu, hau listo dakat. Menua, listo, indeu menua. Bai, berez altzan infinitoa izan. Buelta eman, eta buelta eman. Baina, sentitu nunean ja, libura ja ulertze zala, eta jendeai interesgarri egingo zitzaiola, hor esan nun, jazta. Ze, eman dituen buelta asko aurrea, atzea, oin kapitulu bat, oin beste bat, baina, bueno, ja pixka dena ulergarria egite zanean, eta ezakit, eta netzako interesgarria zanean, esan nun. Jarriko puntu bat, punto finala, bestela pasako dut hemen 20 urte. Da pixkaku gure arloa jundanik esatea, azkenean jatetxeko karta prestatu behar duen bezala, azkenean infinitua da, ez da? Esan bezun, venga, karta bateako eta aurra. Zatik, bestela hainbeste osagai, hainbeste histori, hainbeste reseta, inoiz ez da bukatzen, ez da? Hoi da. Eta hor duen utzin zenun pixkat arte pixkat urrengoako, ez da? Hoi da. Bai. Egia esan nik libura bukatu nun, 2008ko urtarrilean. Vale. Eta hor utzi nun urte bete baino gehiago, atera gabe, ze beldurra eta gauza asko zian, baina azkenan ja esan nun, hau atea barko, noizbait, eta azkenan atea nun. Eta hor, idazketa prozesuan oso sartuta egon zinean, da obsesio puntu bat ere bai eukiko zendun, ez da? Bai, izan nun. Egia esan, ni garai hartan eraitakin egon, nahita jardineroa da, eta goizetan iten genuen lana, 8 ordu bita, eta gero atxaldian, 3 hasten nintzen, eta gaueko 8 arte, 9 arte hori idazten, ze, inbar nun, sentitzen nun, ja lan erdina zegonean, zaten nun, guazen hau ondo itia, eta hor disiplina ikasi nun. Egia esan, ordura arte ez nun horren beste ikasi, eta orduan esan nun, behitu hau da disiplina. Eta jardinero utzintzen nun? Utzi nun, bai. Esategu ofizio txarra dela jardinero. Oizioa, dejar dinero, eta Patrik hautak, atzez eskikela. Garbitutak eskuan, basu hor, ja. Josu. Ai, ama. Hemen dakau, jengibria, limoia, batzuia, soja, eta baigua izokina barroa. Ez, jardineroa, ni asko gustatzen zaite bai, gauza hona da. Baina, txuakei hori daka. Bueno, lagunak, esan dakua, ontzen dakau gure izokina, laben dazkau Piperra eta Albergina, eta jungo gea erreportai bat ikustea. Guain hueltan jarraituko dugu. Itzeiten adoz. Jungo gea Zumairaino, ze herri dotoria, ze lekuearra, eta jatetxe paregabiak. Eta gaurkoan aita marira goaz. Guazen bertara, eta segituan gaude hueltan.
Kaixo Joseba, gaurkoan hemen gaude Zumaian, ni Einaun naiz, eta hemen gaude bigarren Goldez Aita Mari jatetxean, eta gaurko errezeta erakutsiko dizuet. Guazen barrura. Jatetxe hau 2019an iriki izan, nik eta nire arrebak iriki genuen, eta guain arteko 7 urte hauetan, ibilbide politia egin dugu, hasi ikasketa prozesu baten, eta gaur egun, egia esan ondo gabiltza eta pozik. Gaude, Zumaiako Paol bidian, hemen ikusten zuez, leku argitzua, zoragarri baten gaude, eta hemen dikan Kirol Portua ikusten da, eta Zumaiako herritikan 5 minutura gaude. Hemengo sukaldaritza, Euskal Herriko sukaldaritza tradizionala da, parrillaekin saiatzen gara bere tokia ematen, arraia da gure izarra izango genuke. Eta gero itxaski goxo batzukin ere, bai. Eta, gure bezeroei nik uste, gauza honen amateko, itxas jaki goxoenak emateko, hortxe saiatzen gela. Gure jatetxeak 3 zona bezala dazka da. Daka terrazako aldia, gero tabernako aldia eta gero jangela dugu batzian. Eta, terrazan ere egiten ditugu erreserbak eta hola, eta gu beti kartan ematen dugu. Eta gero, tabernako aldian dazka razio batzuk, kalamarrak, pintxuak, olarru pixkat, eta razio txiki batzuk. Eta orain, zukaldera pasako gara eta erreboioko show bat prestatuko dugu. Hementxe gaude, Aita Mari jatetxeko zukaldean, eta gure zukaldari buru den Manuelekin. Erakutsiko dizkizuet gaurkoan, Jose Angel gure lagunak ekarri dizkigun arraiak batela arrandegiti zauztikan. Hementxe dugu xapoa. Hemen dugu bisigua. Hau berriz da mi arraia. Lupia. Eta gaurkoan errezeta egingo dugun erroboiloa. Arrai hauek etortzen dira Pasai Donibanetikan antze arrantzatze ditue. Eta, hauek dira arrai batzuk, bere karakteristika da, ez da kala eskamaik, hola liso-lisua dana, eta fondo ondarrezkotan egoten dianak dira. Arrai honek 2 kolore ditu, goitikan ikusten dezuen nola ze kolore duen, eta gero atzetikan zuria da. Karakteristika horietako polit bat, hoxe da ere bai. Hau, arrai txuria da, eta zapore melosoa du. Oso arrai presiatua da, jendeak oso gustoko duen arrai bada, eta bere azkenian saborez eta goxoa den arrai bada. Orain Manu hasiko da bere errezetakin. Orain txartuko du bezugeran. Eta bezugeran sartzea egin batera botatzen dio olio pixkatxo bat. Gehien bada bezugeran ez pegatzeko. Eta gatza. Gatz pixkat, parrian sartu aurretikan. Eta honek ez daka askoz misterio gehiago. Arrai osua sartzen da bezugeran. Guk arraiari ez dio inungo korterik egiten, ze gustatzen dugu pieza osua parrian sartu eta bere hortan erretzia, errogoioa. Orain, parriara goaz. Oain ja erregoioa parrian daukagula. Esango dizuen nola erratzen duen pixkat, erregoioa. Guri etzaigu gustatzen asko ikutzia, bestela puskatu iten dalako arraia. Alde bakoitzetik guk ematen dio 6 minutu, goitik 6, betik 6. Eta danara, gero ordu laurden bat, 12 minutu, hor bueltan izaten da, arraian pixuan arabera noski. Orain erregoioa erratzen den bitartean, guk olioa infusionatu egiten dugu. Baratzuri eta piperrakin. Infusionek egiten diona da azkenean arraiari bisi puntua eman. Guain, parraiatik atea deun hontan arraia, hurrengo pausua izango zen, erditik mosketa batin, 2 xerra atera, eta erdiko espina dortzala kendu. Gero, infusionatu deun olio honekin, bero-bero inda, botatzen diau horrek ematen dion bisituekin. Gero bukaeran, bandeja hontatikan, beste bandeja bero batera pasatzen deu, eta horrekin ja, maitutzat ematen deu platera. Bueno, Joseba, besterik gabe, hemen dakau gaurko errezeta, ase itxuratea duen erregoio honek. Badakizuen nun gauden, hemen Zumaian, Aita Mari jatetxean, nahi duerantzat, hementxe. Hurrengor arte, aio! Aupa inaut, aupa kuadrilla, eta erregoio horrek, ze itxura, bezarka da hondi bat, nahi bazu Zumaitikan pasa. Eta leku asko daude harrak, baina Aita Mari, ezin hobia. Eta lehen guan ikusi nine inaut, hane hogintuan urberun gaunden, urberu dago pixkat gorago, deba bidian, eta antzion ondoko mailan jaten, eta ezian esan, erreporteroak gane ontziala, eta, bezarka da hondi bat, eta jarraitu goxatzen, da goxatu arazten. Gurian jarraitzeko, behitu hemen, telebizta bakizu emagia indut teula, erreta gau piperra eta alberginia,
hauek ontzen jarraituko dugu pixkat, eta zuk adibidez ospinetakoa prestatzen jungo zea, bale? Oso ondo. Beitu, gauza bat, erresa egin behar dezu. Vale. Guantxe indezuna bezalakoa. Batzui bat hartu, Bai. bi igual gehiagi izango ja, bat, Bai. txikitu eta txikin da berta bota. Eta gero jungo gara tomate lehorra botatzen eta gainontzeko osagaiak, bale? Venga, oso ondo. Venga, hoi zure kontu, eta ni hemen jungo naizena da, hau zuritzen. Bueno, liburua, nun zailkatuko zenun? Thriller bat, novela historiko bat, Bai, ni uste liburua dela, ni esate jot, thriller historiko. Azkenean pelikula Vale, bezalakoa. bi gauzak, vale. Bai, hoi da. Gauza asko gertatzeia, azkar gertatzeia. Vale. Hor badago, hor abentura oso handi bat, orduan nik thriller historiko, eta historikoa ere, historikoa delako, orduan. Thriller historiko esate jot. Bai. Ados, eta Josu, Bai. garai bateko erretratua ere bada, ezta? Bai, noski. Egia esan, miatzen da, 85. urtean jaio nintzen, baina Bai. txikitatik han beti rock Urte radikal... honekua, urte honekua, Bai. Bai. Nekin takua, ona, Bai. bale. Baina egia esan nahi beti txikitatikan, beti interesgarri eintzait rock radikal basko, Vale. Euskal Herriko 1980, urteak, ertzainak, kortatu, skorbut, hor daude talde asko, nahi asko dezkiterak. Orduan esan nun, ona izango zen historia garai hontan jartzia, eta nire pertsonaia badauka garai horren, ezaguarri batzu dazka. Bikain. Zatikan, hor gero topatzen deu, aritz, mutiko bat, 2 metrokua, eu aiz, ezta? Bai, nire itxura badaka, bai. Eta? Egia esan, azkenean idazteko eta hoi, ni behintzat ditetena da, nire errealitatea ikusi, Bai. eta hortikan sortzen dut fikzioa. Baina ni behar dut errealitatea ikusi eta ulertu geofikzioa eramateko. Bikain. Zer da, sumaino jatorragoa, sumaino biurriagoa, ose nolakoa da liburuan? Biurriagoa. Biurriagoa. Bai. Bueno, hortako ezautu inbiartza izu, ezta? Jakiteko biurriagoa da, ezta? Ondo. Eta nola da norberan pertsonaia bat hor bertan sartzia? Gertigarria izan behar du, ezta? Bai. Zuk azkenan aldiozu nahi ezun forma eman. Claro. Badazka nire altura daka, ere kazetaria da, ni bezala, baina gero beste gauz batzuk ite ditu, nik ez ditunak inoiz zingo. Adibidez, dana ez kontau, jendeak irakurri behar duta, Bai. Bueno, ezagik tipoa heroina sartzen da, adibidez. Ja. Eta nire sartzen da, eta bueno, nahiko bizitza radikala dauka, egin batzutan. Batzutan pixka faltan bota bizitza radikal hori ez teken nahi nire bizitza benetakoan edo zer. Izan leike. Baina, bueno, egia esan, hoi da, azkenean fizioak hoi daka, ez? Ni nire txian nago, lasai, nire logelan, eta nagor tipo radikal baten bizitza kontatzen. Ona. Eta hor pertsonaiei, adibidez, sinesgarritasuna ematia ez da erresa izan behar, ez da? Ez, zaila. Oso zaila, hoi da zailena. Bai, Etzako, bai. Azkenean pertsonaiek hitz egin behar dute benetako pertsona bezala. Eta hori igerrin behar da novelan, eta hori da zailena. Ze horri martzea pentsatzen nola pertsona batek benetan hitz egiten duen, nola sentitzen duen, emozioak nola plazaratzen ditun, eta hori da zailena. Eta hor adibidez papelian sartzen izenien, hor liburun barrun sartzen izenien, hori momentu horiek gustatzen zaizkin, nun inspiratzeiz momentu horiekola garatzeko? Bai, askotan ere bizipenetan, hor igual gaizki egon duzenean, edo asteza hor bueltak ematen, eta esatezu, nola sentitu nintzen ni garai hontan, eta saiatzen zabi deskribatzen. Ja. Eta hor, buelta asko, mongoituko horrei, ez da? Nola jarri, nola kudeatu, nun... Buelta asko. Nik hortako erosi nun iztegi bat, Bai. zan diccionario de emociones. Eta hor, emozio bakoitzan definizio hor zeon, igual, beldurra. Eta zaizun, beldurra da, hau eta hau. Eta orduan horrekin, iten ditun deskripzioak. Eta, gaztelerazko izango da? Bai, gaztelerazkoa da. Da Blacky Books argitaletxe batena, eta just, izena du, Atlas de las emociones humanas. Vale. Eta horri manion. Bai, porque askotan esaten duen bezala, askotan emozioa dazkau, eta ez dakiu zer dakaun, ez da? Hoi da. Bai. Bakiu zoze, gero erreakzioak ditugu, baina ez dakiu zergatikan askotan, ez da? Hori da. Eta askotan ere identifikatzen ez ditugu. Ez, azkenean igual emozio bat bakizu zero idakazula, baina ez dakizu zer da benetan, eta libura idazte, bizkat hoi ikasiet, emozioak identifikatzen. Eta kudeatzen, ez da? Eta kudeatzen, saiatzen behintzat. Batzuk, hemen nutrizionista bat etorri izan, da esan zazpio, sortzi, ez dakit zenbat goze mota dazkaun. Eta gozia benetakoa bakarra dala. Eta askotan, hori,
emozioagatikan, batzutan estresagatikan, gozia sartzen zaizu, ansietatiagatikan, edo aspermenagatikan, o ez dakizet, ez du. Bai. Egia, azkenian, gozia benetan da gaunean da, tripan benetan janari eskatzen izun, Bai. baina bestela Bai. jaten deuz osergatikan, askotan. Bai, guztiz. Bueno, eta gehore bai, hor liburuan, juta izen nien, dela urte asko atzeititu zunean, asko dokumentatu beharko zinean, ez da? Bai. Eta indetena da lekutara jun. Lekutara jun. Bai, adibidez, hor badago leku oso berezi bat dela Leoka, Hernaniko Leoka, Bai. garbigunea, eta hor jendeak oain dela urte pila bat, ara jutezan erropa garbitza eta Bai. eta oindikan mantendu itea. Zera, erreka baten daun harriko bat hor Bai, jendea garbitza bai, bale? hoi da. Eta orduan inuna zan, area jun, argazki batzuk atea, eta gero ere junitzen zugarra murdira, kobazulota. Zer ere kapitulo pare bat daude, eta esan nun, bueno, jungo nahi zonea, aprotxatuko etoi kiston leku politia dala, Goxatu zugarra alderian. murdi, ondo bazkaldu, eta gero kobazulotela jun, informazioa pixkat hartzeko, eta argazki gateatzeko, eta hoi politia da berez. Ze ona. Bai. Eta hor pasarte bat badago, ez dakit, Hilderrentzako zerbait zugarra mordira... Hoi da. Zugarra murdia juteia naziak, Bai. ze Hitlerrek izate zituen tripako min oso gogorrak, Bai. eta hor, zugarra murdin dago mendingurun emakume bat, Bai. zendagilea dala, eta behar prestatuko ditu Hitlerrentzako erremedio batzuk. Vale. Basikain hor perretxiko arraroen bat sartzia, ez da? Izan leike, hoi, izan leike, bai. Ai, ama. Bueno, eta itzitin eginan zaila izan dela dokumentazio hori dana itia, baina gauza politak ere bai egongo zian, ez da? Bai, noski. Egia esan politena, Aitonakin atxaldia pasatzea, eta Aitonak bere garai hartako historia kontatzea. Hoi da politena. Gero zaila da, 1950 bateko histori bat kontatu behar balimazu, kontatu behar dezu ze kotxe zeon garai hartan. Ja. Ze, Citroen ez dakize, eta horrekin ibili naiz, Citroen Traction. Eta holakoak, nire nahiko frikia naiz, eta gustatzen zait, baina behar dezu, garai hartako atmosfera eta dena, ondo deskribatzea. Eta, bai ikusi dituzu garai hortako pelikulak eta historik eta olako gauzak bai, edo hori ja ikusita zen euskan. Bai, gehien bat liburuak irakurri. Bai, Liburuak irakurri ditut, mitologiakoak eta... horrekin ibili naiz gehien bat. Ona. Zure bai orduan idazlea izan zegoen, katzetaria zea, jardineruare bai, baino irakurleare bai, asko gustatzen zizu irakurtzea, za? Asko, bai. Bai, ni justo pandemian hor hasi nintzen pila bat irakurtzen, eta hor master bat inun, eta izan azu master kreazion literaria, holako zeu. Eta hango TFMia zan, liburu baten, hasierako 50 orrialdeak idaztia. Eta hor hasi nintzen libura idazten. Egin behar dezu irakurri, eta gero liburu eukigabe idatzi 50 orrialde horiek? Bai, ni izan dezaten, zuk izan behar dezu ideia bat, Bai. eta horrekin hasi behar dezu liburu bat. Eta gero ja zuk ikusiko zu jarraitzezun edo ez. Eta orduan, hasi nintzen idazten, eta bukatu nituen 50 orrialdeak, eta santziaten irakaslek, jarraitu, ze emantziaten matrikula de honor, nik bizitzan ez detela atera matrikula de honor, emantziaten, eta gero Madrilea junginan, hasierako liburu horren pasarte bat irakurtzea, eta santziaten, jarraitu, lasai, ze itxura hona daka. Eta gero sari bat eta jaso zen duen, ez da? Bai, Katalunian, Pailar Sobira saria. Apuntatu nintzen, apuntatzearen, eta irabazi nun. Bikain, guain adibidez, hori erderaz da idatzita? Bai, oraingoz bai. Ze, Katalania pasa biharko zu, euskerara, Euskerara. Bai, ondo gozan. Denbora atera atzeten, eta hor aukera daukaten euskeraz idazteko liburu. Zu pasa behar dezu euskerara, etxea traditzen pasatzea... Igual bai. Oindikan pentsatu behar dut, bai. Bakat lagun bat, así que igual, zango jo behai. Bueno, hoi, bertara gota. Ospinetako antzako dala. Ikusi zu hemen ze gauza eharra dan, Albertin eta Piper herriak hau behitu nola alinatuko duen, Botako dugunea gatza pixkat, hola terrak, gatza loia gustatzen zait. Baita ere botako dugu tanto bat oli joana. Eta guantxe hau jongo zanola tosta baten gainean jartzeko. Ezin hobia. Honei tomate batzu bota eta eskali bada izango zen, laben erreta. Ai, ama, geho izokina jarriko jo, beste gainuntzeko bai. Baina, bueno, lehen da bizingo deuna da, beste erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Segituen etorriko gea bueltan, prejituko dugu hori, oetxo bat jarri feta eta oliba gehituta, ospinetakoa bukatuko dugu, eta jungo gea errementari tabernara, gamifikara, eta ikusiko zure, bai, errezta mitiko bat ingo igua, txipio ja tintan, oazen ikastea.
Egunon Joseba eta konpainia, ni Erika nahi eta gaur fiken zauzie Errementari taberna ezetuteko. Ongi etorri. Ni beti injot biharre hosteleritza munduen. Da pasan urtean nire ama biharbari geratu zen. Eta orduen pentsatu neban, igual ideia ona izango zela taberna bat iritzie. Bi bazkide gara. Kenia da nire lagunet da nire bazkideren alaba. Berak jarri dozku kontaktuen, da Errementari taberna hartu genuen pasan urtien urretik edo lan. Jentie superatsegina da, egiz esateko, ni bermiotarra nahi, da nire bazkidea bai bermiotarra da, da jentie ez dugu ezetuten da hori gana, egiz esateko pozik gauz. Gure sukaldaritza tradizionala da bi karta dakoguz. Alde batetik dakogu karta elaboratuago bat, eta bestaldetik dakogu karta informala. Informala da hamburguesa, bokatak, hone gauzak. Eta menu kontzertatua asteburuetan ematen dugu. Gure berezetasuna nik uste dut dela asteburuetan ematen dugu gozari bereziak, dakogu bebai azai, bol bat dala orain modan jarri da, eta zuku naturalak ere eskaintzen dugu. Eta gure basun gure historia kontonderen, aldugu pasa sukaldera gaurko errezeta egiteko. Hemen gauz, Errementariko sukaldean, eta gaurko errezeta izango da txipiroiak tintan. Azteko, lapiko baten jarriko dugu olizoa, da botako dugu berakatsa da kipulie, kolore hartu arte. Eta gero botako diogu piper berdeak. Errezeta hau nire aitarena da. Nire aita itsasoko gizona da, beti injau bihar itsasuen, da nire etxean arrain asko jaten da. Ona errezetara helduteko, gu 3 errezeta presenta dugu. Neuk ekardo nire aitzen errezetia, amak ekardo beste errezeta bat, da nire bazkidea beste bat. 3 presenta dugu, probe dugu 3-ak, da nire aitaren errezeta irabazi zuen. Hau kolore hartu dau ja, orduen hasiko garaia botatzen txipiroiak eta ardau altza. Da utxiko ditugu 5 minutu. Gero botako dugu gure, dana tapatu arte, eta itxarongo dugu gitxi gora bera 5 minutu, da botako dugu ogize. Eta ogia bota ondoren, tinta gituko dugu, amaitzuteko ja. Da bertan itxiko dugu 40 minutu gitxi gora bera. Txipiroiez gain, dakogu beste plater batzuk oso ondo ataratzen direnak. Entsalada bermiotarra, kroketak da abatz hamburguesa. Txipiroiak atako dugu lapikotik, da saltza itzeko, hau dana pasako dugu batidoratik. Da listo, ja amaitzuteko, botaten dugu ostabere txipiroiak lapikora, eta holan dakogu gure txipiroian tintan. Bale, Joseba, hemen dako zuie gure gaurko proposamena, txipiroiak tintan, da badakizu non gauzen, Errementari tabernan fiken, así que eskerrik asko da gero arte. Aupa, Erika, eta gora txipiroiak, ze gauza hona dian, Earrak. Earrak. Tintan onak, nik ja esan tintan arrozakin, arrotxuiakin, gure txeko erreteka maitagarrinetakoa da. Eta geho txipiak vuelta, parrilan, reboxauta, ze gauza ona. Eskerrik asko eta jarraituela betiko errezetak egiten. Gurian jarraitzeko hemen. Indeuna da, lapikoa martxan jarri, bukaeran ingo dugu, zeatik amaitu, Hau holaxe, dena izarrotuko baino, osua holaxe gan, gordinikan ere bai hola, gaina onduta da hola. Eta gehiagi prejitu berren, ingo deuna da prejitu bakarrikan alde batetik. Eta beste aldeatik erdi gordina utziko dugu, eta ja piperren eta alberninen gainean jarriko dugu. Eta, hoi, bat. Bigarrengo gauzein berduna da, ospinetakoa bukatu, zatik hau ja listoak hau. Eta ospinetakoa bukatzeko, hemen daka, Josu, batzu ja xetuta, alkaparrak ere bai xetu ondo, tomate lehorra ere bai, eta geho botako dugu, hemen daka una ospina, oreganua eta ziapia, eta albakare bai txikituta botako dugu, eta olioakin nahastu ingo dugu, bale? Eta, nik ingoetena da, adibidez, lagunduko izut hau pikatzen, bale? Ni albaka pikatuko txiki jare bai. Bueno, eta behin bai entzun izun, esan zen dula novela kaotikoa dela, ez da? Zergatik esan zen duen hori? Bai. Gauzak etxegi daudelako igual? Gauza asko gertatzeia, eta gainean garai desberdinetan. Vale. Ordu noi dena bildu in behar da, eta
nik behar nuna zan ulertu. Hemen 1941 urtean zegertatzean, eta 90 urtean zegertatzen dan. Eta kaotiko ez izateko, ulertu behar nun zegertatzean pasarte bakoitzian. Eta, kostatzi zaitun, aurren zuk ulertziak, jendeai ulertarazteko, ez da? Bai. Initun kriston krokis pila, ordenadorian, gero kuadernoekin. Eta azkenean lortu nun, pero lortu nuen esan nun, onbitu, baina ja itxura daka dena, ja logika puntua daka. Orduan, krokiz bat prestatzen zu, ez da, nik usten dut idazlek teknika desberdinak egiko dituztela novelak idazteko, ez da, batzuk hasi eta idazten hasiko dira, eta venga, beste batzuk, hori, beharko dituzte, esan desun bezala, krokizak edo taulak, edo nundik noakuak, eta hori helduta idazten jun, edo... Hoi da, bai, aukera desberdina daude, eta nik behar nuen azan behintzat bukaera jazagutzia. Ni hasi nitzanean ja bukara banakin zein izango zan. Orduan, hoi izaten izuna, arbela bat erosi nun, arbela handi bat, nire mailan jarri nun, nire logelan jarri nun, eta jarri nituen. Pasartu enten hau, bestian hau, eta pixkatu lertzeko dena. Eta, hau trilogia baten bukatuko du, esatik beti hogei modan daude, ez da? Bat hasi eta hiru in, ez da? Bai. Uste duzu badakala jarraipen bat liburu honek, 3 año iristeko? Ez dut uste. Ez Aukera bai, baina denbora asko bihar da, eta printzipioz honekin jarraituko. Bueno, eta zure ogibidea bestela, ez da liburuk idaztea, ez da? Badakitete bentsabiltzala lanen, ez da? Hori da, bai. Euskadik edaten abil, odei ez naulakin, atxaletan gabiltza hor, eta oso guztuaz lantaldia oso ona da. Oso lantalde ona eta giro oso ona daukagu. Eta hor zein da zure eginkizuna? Bai, redaktorea naiz. Redaktorea, bale. Bai. Asko mareatzen diozu, zehai. Saiatzen naiz ondo egiten lana, eta bueno, ba... Baina ondo egiteko lana mareatu, inberdio zu pixkat, ez da? Jendiai bai. Ondo. Bueno, eta gero, zure hobiak eta, badaki musikeruare base, ala, ez da? Jarraitzen dezu taldian? Justo hain dela hilabete batzuk utzi nun, baina... Bai, Arima taldea. Jope. Baina... Eta Arima talde bat ustia, zela, bikote bat ustia bezala, horri bere... Bai, antzekoa da. Gainea taldian ere bikoteakin dakat. Bai, eta zesan dizu. Bueno, akuitza gure bidea indegu, gabiltza egiten, baina, bueno, diskoan grabatu eta birakin dabiltza, kontzertuekin, eta ni betian nabil. Bai. Laguntze duzu, baina berago. Estenatokia igo. Eta zergatikan. Ja, behin juntzeala, zergatikan ez estenatokira igo eta dako xatu. Ja, bai. Hoi da honena, eberez, estenatokia hoi... Bai, osastua, suplente bezala, Bai. Kaleiten badio zein, ze instrumentu jotzen dezu? Ni gitarra, baina Ariman bajua. Vale. Bajua jotzen. Ta, eske gauza denbora kontua. Libura idatzi, gero lanakin, zaila da, azkenan dena kudeatzea. Baina, bai, hortxe dabiltza, birarekin. Ziu, bajua, nahiko altua zea zu bajua joteko, Kauen la mar. Zen ban neurte zu, saskibaloiare jolastuko zuzuk edo? Ibili nintzen. Eskubaloian daulakotan, ona izango aiz. Urte batean ibili nintzen, nire urtzet berez 2 metro. 2 metro, Igual pixka gehiago, baina... Bai. Eta jarraitzen dezu kirola iten? Bai, jarraitzen. Tenisean ibiltzen naiz. Tenisean ibiltzen. Bai, txikitan ibiltzen. Zuri tanto sartzea zei, izango alde batetik bestea, ez da? Bai, bueno. Goitikan baselina itia zaila. Oi, bai, baina asko mugitzea ere kostaita zait. Vale. Bai. Hori da, alkaraz batek ititun dejadak eta, Ze artista eken, Oso ona. Nadal euki genuen artista dutza zala, eta guain, alkaraz... Oso ona. Nei, jendia zer du, Nadal izan da munduko, baina ni alkaraz ikusten gehiago goxatzen dut, eta, dakan eskumuturra hori, Oso fina. Bai. Zein da zure puntu fuertia kantxan zaudenian? Eskubia. Eskubiak ema dizkioto Bai, zeiatzen naiz. Eta dejadak ere batzutan. Dejadak bai. Vale, ondo. Bueno, hemen, hau berua dakau, arraia jabotako eta honea. Esandakoa, Beitu, ingo deuna da, bakizu arraiak, azala aldetikan beti koipe gehiago izateula, eta barruka aldetikan normalian, izatea grasa gutxekin. Ordu, ningotena da, grasa aldetikan grasa koipe hori pixkat erretzeko, eta beste aldia gordinikan utziko dugu. Botakotena da hemen. Olitxua, harri martxan, eta bagoaz. Eta, zukalde aldetikan. Esan dezula gutxi aritze zela, zein dia zure errezeta erreginako, ze prestatzen dezu? Etxen. Tortilla patata itet, eta goxua, patata ona. Bai. Ez du ematen, baina tortilla patata beti saiatzen naiz, eta nahiko goxuak gelitzen da. Eta gero egia esan, termomisa asko erabiltzen dugu. Termomisa. Bale. Pureak. Guain notatzea labana gutxi moitzen dezu, eta patana hor birrintzen dezuzuk, ez da? Egia esan, bai. Hombre, gauza jarra da,
Kristona. Adibidez, binagreta bingo zenun salto batian. Berta bota, eman berren gailua da Listo. prestatuta. Bai. Bai. Nei jatea gustatzen Modernua zait izta, modernua. Ez, ikasi behartu dut, Ze, hoi, asko gustatzen zaite jatia. Bai, bueno, jatia. Eta orduan, Danoi, momentu bat iritsi beharko da. Bai, Bai, bai. Baina, a ber, tortilla patata, ze gehiago prestatzen dut, zeintzitu gire, hola, gonbidatuak etxe balin batoz da pelikula bat iguste, ose, ze prestatzen duzu. Ba, risoton bat ere noiz baitin dut. Vale. Risotola nahiko goxua, eta makarroiak ere ditu noiz benka. Bai. Gustatuko litzaiake, Zeo ze gehiago egitea. Ojalderak ere, bitu lekuan ojalde goxu bat inun, espinakakin, eta... Vale. Beteta, o oinarri bezala jarrita gero baina jarri? Beteta. Bai. Vale. Ona, Bai. orduan ibiltzeaiz, ondo. Zeo ze. Bueno, hemen, betu, osagai guztia bota ditugu, guain bota tomatek barroa, kaparake bai, eta harima, harima solt hori da beste talde bat, ez da? Bai. Zonea torri gainez haustarra da bat. Hori da. Guria da harima muskitzekoak dira. Muskitzeko, vale. Nierna nierra naiz, baina beste taldia da muskitzekoa. Vale, eta Hori da. ze estilo jorratzen dezue? Roka. Bai, rock iluna, Vale. euskera zabestuta. Eta justaren eskalagunak abesteu, Paule Bilbauk. Vale. Eta ointxe, laugarren diskoa atea deu. Ona. Daieia kontzertuekin dabiltza. Ja, biran dijoaz. Bai, biran Ja, uda dabiltza. berria hasten da, jendean biran hasten da, eta nondik pasako de Euskal Herri, kanpora ere Bai, bai, edo? Euskal Herrin, bai, Antzokin, kafe Antzokin Vale. kontzertu izan zuten. Oin dala hilabete, eta gero Madrilia jugoia. Donostin ere da badaba neongoia. Ope, oza... Bai, badabiltza. Leku dotoretan, ez da? Bai, badabiltza. Una. Bai. Bueno, hementxe, hoi da, goin hori olio pixka moitu, ondo ligatu, eta... Listo dakau. Hemen ningo etena da. Beitu, Beitu, hau gero ingo jau pixka gehiago. Beitu, ikusten dezuen bezala esan dugu alde batetik bakarrikan markatuko deula. Hau iaia, daun bezala, itxali ingoet. Azpitikan zeiatu deu, eta gora beruak bakarrik jutia. Gio ingo deuna da hemen, ohetxo bat, eharra, prestatu deun barazkitxokin. Eta hemen ningo deuna da baita ere, bota, guain feta eta olibak. Entxalada bat izango balitz bezala, eskalagi bat antzeko bat. Bueno, eta... Josu, Bai. liburua, nun dago eskuragarri? Nun Bai. topatuko dugu? Ba, oraingoz, nire Instagrameko kontura idatzita. Nire Instagrama Vale. da Josu González Arrieta, nintzena Vale, bezala. vale. Eta hor jendiak idatzi izake, eta hor mezu bat bidali, Eta zu bidaltzen ni duzu, korreo etxea? zen, edo donostiko balimadia, edo hernaniarra balimadia, esku zemateiet. Vale. Eta hori ere polita da, azkenean. ezta? Bai. Oso. Oso polita, Bai, ze... eskura eraman, Bai, sinatuta utzi, noski. ezta? Bai. Ona. Honea ekarri ezu, ez da Bai. liburua, hemen sinatuta utziko zu, ez da? Bai, noski. Vale, ona. Bueno, eta, mendik aurrerako ere bai. Esan dezu lehenu hai sinala esku artean beste liburuen batekin, baina, bueno, guendikan denboa berko zu. Hoi da. Zu gaina vuelta asko matizizko zula, ez dezu egun batetik beste ateak urrengo liburu, ez da? Ez. Ondo inda, ez da, mamituta Bai, eta hoi da. goxatuta. Hoi da, buelta asko eman da, eta azkenan nik behar nun lehen osanten nuna, ez? Punto final bat emateko buelta asko eman behar dira, eta lan asko sentitze din behar dela, eta orduan, bueno, etorkizunan iritsiko da, baina auskalo noiz. Bikain. Bueno, hemen listo dakau, zemuz dago espinetako hori. Osona. Osona. Naldek, behitu beste goiara txiki batekin da, estatu, a ber. Gatzan ni pixka bota jod, baina igual pixka gehiago behar duen edo ez, behitu. Bueno, San Prudentzio eguna, sorionak, ospatze zuen guzti joi, goxatu egunakin, eta betikua. Ondo pasa, eta ez pasa, txintxo ibili, zabeten lekuan. Bueno, eta hemen, behitu, Zi txura dakan honek. Alde batitik esan dugun bezala, betu inbertetola, baino sardezkatxo batekin lagunduko jot. Zeratikan betu alde batetikan gordintxo utzi dugu, eta beste aldetikan, hola, markatua. Eharra egin digu Zerra. Josu. Bai, ze ona. Guantxe emango zio, Hemen plater bat ingo jau, beste batiteko basekate, Bale? Ondo. Ze gauza hona da, nizokina gainea hola dakain koipiakin. Da, beitu. Markatxo hori karamelizatu indiala. Azkenean gua. Vale? Eta bukatzeko ospinetako pixkat. Josu, azteko eta behin. Eskerrik asko, iteken lan guztiagatikan. Zuei. Etxe hontan iteken lanagatikan. Eta, esan dakoa, jarraitu, garrantzitsuna goxatzen eta goxatu garazten. Gudan. Bizker, berdin, plazer handi bat. Eta besarkada handi bat, aito nahi. Aupa, Felipe,
Bueno, hementxe, gure gaurko platera, eta gonbidatu paregabia. Eskerrik asko etortzegatik, Josu. Mila esker zuri. Agur, lagunak. Esker. Arte.